batean izan zuen banda honek sorrera. Eta dagoeneko, 5 disko dituzte bizkar gainean. Aurten 2025an kaleratu dute galdu baino lehen euren azken lana. Eta akorde pare bat entzun ahala badakizu, zein buruz ari garen, hemen dira, Markel, Alex, Ane, Jokin eta Ola, Zemenda, Nobel! Mentira trae, subir aquí a decir que estoy y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Algunas veces obedecer, sobre checo a teras hasta Gordetako ametxen kutxa ere